Elkardisein proiektuaren helburua, Gipuzkoako enpresetan diseinu estrategikorako gaitasunak barneratzea da, euren lehiakortasuna indartzeko. Diseinuak pertsonen beharrizanak berrikuntzaren zentroan kokatzen baititu. Elkardisein proiektuaren bigarren edizio honetan, Laboral Kutxa, Logikaline, Galbaian eta Auzolan enpresek hartu dute parte. Prozesu parte hartzaileen bidez, enpresa bakoitzak pertsonetan zentratutako diseinuaren gaitasunak garatu ditu, beren berrikuntza prozesuak transformatu ditu eta zerbitzu berritzaile bat garatu du. Proiektu hauetan ikasitakoaz baliaturik, Elkardisein eskuliburua sortu dugu. Eskuliburu honek hainbat eredu biltzen ditu, Gipuzkoako beste enpresa batzuek ere diseinu estrategikorako gaitasunak sortu ditzaten.